lehenik eta behin, uste dut, aipatu behar dela ere, ez, Errekaleor, ez dela soilik, ez dugula ikusten soilik, ez, etxebizitza problematika gainditzeko proiektu bat bezala, baizik eta, bueno, ez, gure bizitzan dauzkagun hainbat arazo hori aterabidea emateko, ez, proiektu bezala etxebizitzatik haratago, ez. Horretaz aparte, bueno, pixka bat uste dugu, ez, Errekaleor biziriken sorrera ulertzeko, pixka bat Errekaleorren historia ere ezagutu behar dela pixka bat, ez? Orduan, saiatuko naiz ahalik eta azkarren pixka bat azaltzen. Errekaleor, bueno, Errekaleor Gasteizko kanpoaldean kokatzen den auzo bat da, Adurtza auzotik kilometro gutxitara. Baina, bueno, Gasteizko periferian kokatzen den auzo bat da, ez? Inguru ruralez inguratua dagoena. Eta, bueno, Errekaleor eraiki zen 1959an, 1960 urtean, pixka bat, ez? Gasteizko industrializazioan, eta, bueno, kanpotik zetorren edo Espainiar estatuko beste provintzia batzuetatik zetozen langileei, ez? Pixka bat, etxebizitza duin bat emateko nahiarekin sortu zen auzo bat da, ez? Gasteizen garai horietan, ez? Industria asko hasi zen, jende asko etorri zen beste provintzia batzuetatik, eta, bueno, ez zetozen etxebizitza batekin, lanarekin bai, baina ebitatzeko, ez, beste hiri handi batzuetan eman ziren txabolismo arazoak, eta bar, bueno, horre Elizak eta Francoren erregimenari lotua zegoen, ez, kooperatiba batek, erabaki zuen, auzo ezberdinak eraikitza, ez? Bat izan zen Errekaleor, Abetxuko ere eraiki zuten Gasteizko beste aldean, eta bar, ez? Errekaleor ez da oso auzo handia, 16 etxebizitza bloke dira, 32 atari, 182 etxebizitza, eta etxebizitza bakoitza 40 metro karratu eskasekoak. Ez, bueno, esan bezala, ez, jende langilearentzako eraikitako etxebizitzak ziren, eta, bueno, etxebizitza horiekin batera, Eliza bat, eta Eliza bat ere eraiki zen, ez, bueno, urteak pasa hala, auzokideek beraiek ere, ez, eraiki zituzten beste konpleju batzuk, ez, eraiki zuten zinema, eraiki zuten taberna bat, okeindegia izango zen beste lokal bat eraiki zuten, eta, bueno, auzokideen borrokari eskerrak ere, frontoia eta bizartetxea eraikitzea lortu zuten handik eta urte batzuetara, ez? Esan bezala, Errekaleor, auzo langilea izan da hasierako momentutik, ez? Eta, bueno, horre Gasteiz inguruan, ez? Gasteiztik pixka bat aldenduta geratzen zen, ez? Eukiz zituen edo sortu ziren partikularidade berezi batzuk, ez? Gogoratu behar dugu, Errekaleorrera bizitzera joan zirenak, asko zirela estremeñoak, andaluzak, galiziarrak, eta gehien bat, herri txikietatik zijoazen pertsonak zirela, ez? Eta Gasteizetik aldenduta zegoen ez auzoa ere, bizi komunitario askoko auzo bat izan zen, eta, bueno, oraindik ere bada, ez? Bueno, bertan eman ziren hainbat borroka, ez? Gasteizeko langile borrokarekin batera, ez? Batez ere 70ko hamarkadan, oso hamarkada langile borrokaren inguruan oso garaisutsua izan zen, ez? Eta horren adibidez, eduki dezakegu, ez? Martxoaren 3an, 76ko martxoaren 3an, ez? Gasteizen erail zituzten 5 langileen artean, bat Romualdo Barroso Errekaleorreko biztanlea zela, ez? Bueno, urteak aurrera joan ahala, bizi komunitarioa, ez? Nahiko agerikoa zen, ez? Elkarri asko laguntzen zioten, etxebizitzaek ziren oso txikiak eta adibide ezberdinak ditugu, ez? Adibidez, etxebizitza batean 5-6 pertsona bizi zirenean, ez? Haietako askok, beste auzokide baten etxean bazkaltzen zuten, edo beste auzokide baten etxean inkluso bizi ziren, ez? Greba garaietan ere elkar asko laguntzen zioten, eta lehen esan bezala,
auzoan dauden infrastruktura asko auzokidek beraiek eraiki zituzten beraien eskuekin, ez? Langileak ziren, bazekiten igeltzero lanetan egiten, eraikuntza lanetan ibiltzen ziren, eta hori zinema, taberna eta bar beraiek eraiki zituzten. Errekale Horreko historian ere, esan dezakegu 3 fase edo nabarmendu daitezkela, ez? Pixka bat hasierako fasea, ez? Zeinetan auzoa eraiki eta auzoa betetzen joaten den, eta hori izango litzateke gutxi gora bera 80ko hamarkadan arte, ez? 80ko hamarkadan bertara bizitzera joan zirenek, beraien seme-alabak eta bar nagusitzen hasi ziren, asko ere hiltzen joan ziren, eta batzuk dirua edo baldintza ekonomikoak hobetu ahala, beste auzo batzuetara joateko autua egiten zuten, ez? Esan bezala, Errekale Horren etxebizitzak ez ziren oso handiak, ez daukate igogailurik, Gasteiztik pixka bat aldenduta geratzen dira, eta bar, ez? Horrekin batera, beste jende bat joan zen Errekale Horrera bizitzera, ez? Jende behartsua eta jende langilea baita ere, ez? Baina beste perfil batetako jendea, ez? Zentzu horretan, asko, ez ziren etorkinak ziren, edo beste etnia edo arraza batetako pertsonak ziren, esaterako hijitoak, edo beste jende, beste pertsona tipo bat, ez? Horrek ekarri zuena da, 80ko hamarkadatik aurrera, ez? Errekale Horreko irudia ere, Gasteizgarren partetik ez ere, pixka bat aldatzea, ez? Guztiok dakigu zer gertatzen denez, hijito asko bizi diren auzo batean, ze irudi hartzen den normalean, edo nola aprobetxatzen duen sistemak, ez, hori ere kriminalizatzeko, ez, hortik aurrera hasten dira esaten, ez, auzo arriskutsua dela, lehen kideak aipatu den bezala, ez dela auzo segurua, eta bar, ez, eta hor ere, auzoaren ikuspuntua ere degradatzen joan zen Gasteizko hiriarekiko, ez, horrek ekarri zuena da, inseguritate pertzepzioa eukitzea Gasteiztarren artean, jendeak ez hurbiltzea Errekale Horrera, Errekale Hor inkluso ahaztera iritsiz, jende Gasteiztar askok, orain dela gutxi arte, etzekien Errekale Hor zegoenik, bazekitenek ere esaten zuten, Errekale hor trafikatzen den auzo bat da, lapurreketak ematen diren auzo bat da, telepizzako motorrak lapurtzen dituzte bertan, eta bar, horrela heldu gaitezke, 80ko hamarkadaren amaierara, non, udaletxeak, beraien plan faraonikoen artean, burutan zeukaten Gasteiz, 250.000, 300.000 biztanlego hiri bat izanik, beraien planetan zegoen urte gutxiren buruan, 400.000 biztanlera iristea, eta hori ez kasualitatez, baizik eta eraikuntzaren bitartez, beraiek esaten zuten, auzo berriak eraikiz, hasiko zela populazioa, ez dakit, orduan ez ziren eraikitzen Salburua, ez ziren eraikitzen Zabalgana, eta beste hainbat auzo berri, ez. Perspektiba horretan, Errekale Hor bezalako auzo batek, ez zeukan horren besteko xarmarik, gainera hor erdian geratzen zen, Salburua auzo berriaren ondoan, eta bertan, gainera, ikuspuntua, edo Gasteizko pertzepzioa Errekale Horrekiko ezen oso ona, eta hor hasi ziren Errekale Hor eraisteko ideia ateratzen, Errekale Hor eraisteko ideia, bertatik ateratzen da, pixka bat, esan ez duela enkajatzen plan urbanistiko berrietan, etxe bizitzak zaharrak direla, ezetasun arazoak dituztela, igogailurik ez daukatela, eta merkeagoa zela, etxe bizitza horiek eraitsi, eta berriak egitea, eginda zeuden etxe bizitza horiek berregokitu baino, ez? Eta, 2001 urtean, hasten dira, udaletxea hasten da, etxe bizitza horiek desjabetzen, ez? Udaletxea ez zuzenean, udaletxeak horretarako eta bere plan urbanistiko guztiak aurrera eramateko sortu baitzuen Santxo Geta bat promotora municipala, da promotora urbanistiko municipala, baina, municipala da, 150.000 akzioen 150.000 jabetza municipalekoak direlako eta 149
esku pribatuetan geratzen delako, ez? Hau da, erabakiak konsejo politiko batek hartzen ditu, representazio bidez aukeratzen den konsejo batek hartzen ditu, eta kapitala gero, 9,9%, ente pribatuek jartzen dut, ez? Eta, ensantxogeta bate, orduan, 2001 urtean hasi zen desjabetze plan horrekin, ez? Auzokideak hasieran ez dute nahi, ez dute auzoa utzi nahi, bertan oso ondo bizi dira, auzoa hori, lasaia da, ez dago trafiko handirik, errepide bakarra pasatzen da auzotik, eta auzora sartzeko bakarrik da errepidea. Bertan, auzokide guztiak ezagutzen dira, harreman, onak edo txarra, baina, behintzat harremana daukate beraien artean. Eta hasierako momentu batean ezezkoan kokatzen dira, ez? Ez dute beraien etxe bizitza aldatu nahi, eta hor udaletxeak erabiltzen duen estrategia mila modutakoa izan zen, ez? Auzokide bati besteari baino diru gehiago eskaini, onartzen zituen desjabetzea onartzen zuten auzokideen etxeak tapiatu egiten zituen, zerbitzu municipalak gutxitu egiten zituen, gizarte etxeko eskaintza soziokulturala murriztuz, zaborrak geroz eta gutxiago jasoz, eta bar, ez hor, gutxinaka, bertan bizi ziren bizilagunek onartzen joan ziren, onartzen joan ziren, egin batean, besterik ere geratzen zitzaielako, baina, prozesua 2001 urtean hasi bazen, prozesua nahi baino gehiago luzatu zitzaien, 2000 azkenengo desjabetzea izan baitzen pasan urtean, 2016ko martxoan, urte guzti horien buruan, tantaka desjabetzeak ematen hasi ziren, baina hor erdian, gaizki deitutako krisi inmobiliarioa heldu zen. 2012 urtearen bueltan, gazte talde bat, batzen hasi zen, Gasteizko Unibertsitatearen inguruan eta Gasteizko hainbat mobilizazioen inguruan, pixka bat, hasiera batean, etxe bizitza, Gasteizen batez ere ikasleek pairatzen zuten etxe bizitzaren problematikari atera bidea eman asmoz, hor topatzen dira errekale horrekin, eta hasten dira bertako bizilagunekin, pixka bat hartu emanean, proiektua elkarri kontatu, kafe batzuk hartu, elkar konbentzitu, eta horrela 2013ko iraiaren 3an lehenengo 10 gazteak sartzen dira auzokideek beraiek emandako giltzekin, 26. portalean, eta hortik aurrera hasten da, errekale horreko 3. fase berri hau, pixka bat gehiago Karla kontatuko duen. Ni saiatuko naz, apurbet zeba kontatzen dugun historia guzti hau, nik uste arrazoi oso ageriko batengatik, lehenik eta behin jatorri langileko pertsona eta familia hauen historia berreskuratu nahi dugulako eta mai gaineratu eta balioan jarri gainera, eta bestetik espekulazio proiektuiek jarraitu dutelako. Ez gaitzatela engainatu, errekalde horren egin nahi da horiena da, 2002an egin nahi zaurien berdina. Hortaz, uste dugu espekulazio kontu guzti hau azaltzeak gainera nolabait legitimatzen gozkuela guri eta guk bertan egiten dugu lanari, eta uste dugu gure uste sumetik bintzat komunitate edo komunitatean hitz horien izaera nolabait berreskuratu nahi izan dugula, Eta ni saiatuko naz apur bat ari zen, labur, porque ez dakiz eman geratzen askun, hiru terminoan inguruan berbaiten, porque proiektu oso anitza da, 1000 proiektu osatuta dago, horren inguruan berbain nahi badozue gero galdetuta berbain ezakugu okindegia inprentatalako gauzetaz, baina uste dute etxe bizitza, elkar bizitza eta komunitatean inguruan berbain mar dugula, Apur bat sortu zen... barkau. Barkatu. Hori, apurret argi dago horrelako proiektu bat edo horrelako dimentsio batekon proiektu bat sortzen dela aterki bategaz, Aterki ideologiko bategaz edo bintzat helburu bategaz,
Eta uste dut, helburu honetan lehenengo sujetua definitu behar dela, nortzuk gara. Gehiengo bat ez gara baztertze egoeran bizian jendea. Gehiengo batek ez du zailtasunik lortzeko etxe bizitza bat, edo lortzeko soldatapeko lan bat, gero lortzeko alkiler bat, edo. Hortaz, zeintzuk gara. Nik esango nauen definitzen gaituen hitza, gu danok definitzen gaituen hitza, desjabetua dela. Desjabetua gara. Hau da, gure bizitza aurrera eramateko, gure bizitzaren erreprodukzioa gauzatu ahal izateko, gure eskuak bakarrik ditugu, gure denbora bakarrik dugu salgai. Gure denbora bakarrik saldu ahal diogu norbaiti, berak erabili dezan eta ordainean dirua emango digulakoan, ez? Hortaz, diru hori erabili eta diru hori bizitzeko behar duguna erosteko erabiltzen dugu, ez? Horiek gara gu. Hortaz, ze pentsatu gendun, ez? Zertarako eragiketa zentzugabe hau. Zertarako nire denbora saldu, ezagutzen ez doan pertsona bateri, aberastasuna saldu ezagutzen ez doan pertsona bateri, bizitzeko behar doan hori sortu ahal izateko, erosi ahal izateko. Hortaz, gogoeta horretan oinarritzen zen, ez? Desjabetua gara eta ze behar dugu. Bizitzeko behar dugun hori sortu. Baina ez soldatapeko lanaren bitartez, baizik eta gure eskuekin eta gure lanaren bitartez. Eta komunitatea. Eta hor sortu da jabego kolektiboaren ideia. Jabego kolektibo hori desjabetua garen heinean oso gatza da lortzen. Oso gatza dugu etxe bat eraikitzea eta hor dago okupazioa. Okupazioa da erramienta bat, ez bakarra, etxe bizitza bat lortzeko, baina bada erramienta bat oso erabilgarria, merkantzia dena merkantzia izateari usteko. Zuk okupatzen dozunean etxe bat, o etxe horregazia ezin da espekulatu. Hortaz, kontuatu dugun historio guzti hori, ze gertatzen zen etxe bizitza horiekaz, etxe bizitza horiek merkantzia ziren. Eta etxe bizitza horiekaz espekulatu nahi izan. Zuk etxe bizitza bat okupatzen dozu momentuan ja, ez da zurea, baina ez da eurena bez. Hortaz, horretan aritzen gara, apurbet sortzen bizitzeko behar dugun hori. Izan etxe bizitza, izan zaintzak, izan likatzeko behar duguna, eta barrez, hezkuntza. Eta hor sortzen dire 1000 proiektu Errekalde horren barnean, ez? Eta gero komunitatean inguruan berbain gogo, eta apurbet. Uste dute Errekalde horren oinarrietako bat dela komunitatea, edo komunitateak, porque uste dute moduan hitzera ulertu daitekela hori, eta komunitate horiek apurbet oinarrian dutena dela merkantzien bitartez egiten ditugun harreman guztiak gizartean, hau da, nik Jagoba ezagutu dut, baina ez dakit nago klasetara noalako, eta Jagoba ezagutu dut klase horietara joaten, baina klase horiek ordaintzen dudaz. Edo ez dakit nara ezagutu dut supermerkatuan, ez? Edo horrelako harreman guztiak merkantzien bitartez eratzen ditugunak, Errekalde horren ez dira horrela ematen. Errekalde horren ematen dira zaintza baten bitartez. Hau da, ni zugaz nago, zugaz egotea erabakitzen dut, zaindu nahi zaitu alako. Eta nik esango nauen, Errekalde horren lortzen gabizen, porque ez gara inondik inora ezerren eredu eta ez gara irudi osatu bat, baizik eta bide horretan, autogestioaren bide horretan gauzena gara. Eta esango nauen komunitate horrek apurtu dituela bi kontzeptu. Alde batetik, lanaren kontzeptua. Errekalde horren nik uste ez dagoela lanaren eta aisialdiaren arteko ezberdinketa bat. Osa, ez nago aisialdian eta gero sortetan geratu naz lan egiteko, ez dago. Osa, lan egiten dozu lan egin nahi dozulako, gainera lan hori da zuretzako eta besteontzako, eta aisialdia da aldi berean, eta gainera ikasketa prozesu bat bere hortan. Hortaz, ez dago ezberdinketa bat lanaren eta aisialdiaren artean. Eta gero uste dut komunitate izaera horrek ere beste kontzeptu bat apurtu duela, eta izan da balore. Hau da, nahiz eta dirurik ez egon gauzek izan dezakete balore bat. Adibide oso argi bat, ez? Hortutik ateratzen diren gauzak zenbat balio dute. Norentzat zenbat. Norentzat zenbat tomate, depende zenbat ordu egin duzu zan lan. Hau da, tomate bat, 3 ordu egin baituzu lan, tomate bat jasoko duzu ordainean. Uste komunitatearen irudiak horrekin apurtzen duela. Tomateak ez ditu balio 3 ordu, ez da 8, ez da 2 euro. Ez dau balio tomateak.
tomatea da komunitatearen erreprodukziorako behar dan zerbait. Eta nik emango dut tomatea maite zaitu dalako. Eta zaindu nahi zaitu dalako. Hortaz, nitzako komunitatea da basea, eta apurtu ditu bi kontzeptu horiek, lana eta balore. Eta gero esatea baita ere, komunitate horretan zentralidadea dekola erabakiguneek eta bar, gure antolakuntza modua asamblearioa dela guztiz, danok batzen garela eta apurbet danok hartzen dugu zala gure etorkizunan eragina izango duten erabakiak, baina beti ere aniztasuna bermatuta. Ez dugu prozesu homogeneizatzailerik bilatzen. Gara 150 pertsona eta 150 buru, ideologia eta helburu. Hortaz, ez dekogula horrelako nahimen bat danok helburu berdinak izateko, edo beste barik uste dugu batzen gaituen hori dela komunitatearen zaintza eta auzoaren defentsa, ez? Eta horiek direla oinarriak eta oinarri horietatik sortzen direla beste 1000 proiektu, ez? Adibidez, jago badago imprentan eta niri berdin dozti imprentak, igual uste dut imprenta ez dela orain proiektu nagusia, ez? Eta uste dut orain egon bar garela, ez dakit irrati bat egiten bar dugu. Uste dut errekalde horrek izten dauela leku hori apurbet proiektu danak gauzatu ahal izateko eta batak bestea ez zapaltzeko baizik eta elikatzeko, ez? Eta hori apur bat.